Sortutako GKE bat, IOA duten pertsonei eta haien inguruneari arreta holistiko eta integrala emateko lan egiten duena, eta gure ekintzaren ardazak hauek izan da. Laguntza sozioemozionala, osasun sexualaren sustapena, arriskuen murrizketa, zaurgarritasunaren arreta eta giza eskubideen defentsa. Guzti hau noski, genero ikuspegitik. Gaur, 4. edizioa ospatzen dugu Laban, pozez eta irrikaz. Edizio hau oso berezia da. Nafarroan Chemsex gaia jorratzen den lehenengo bertso saioa baita. Mila esker Josu, Beñat eta Joanes saio honi baietxesatagatik. Badakigu erronka dela. Hurrengo urtean 5. edizioa izan da, bereziagoa izatea espero dugu, baina ez dakit dola gainituko dugun aurtengoa. Hasiko gara bat. Agurrari ekingo diogu, nahi duzuen moduan. Kaixo arratsaldeon, ez dugu egin huts, hemen gatoz kantura, albadat tentuz, esperimentutxo bat, dugu hau momentuz, ea zer gertatzen den, kontuz eta kantuz, bertsoa eta plazerra batera elkartuz. Errealitateak ekarri behar badira bertxotara, arratsaldeon gaurkoan 3 hortara etorri gara. Tabuzta estigmaz mintzatzea, gaurkoan helburu bada. Ea bertsoaren bidez plazer ematen dizugun laba. Ea bertsoaren bidez plazer ematen dizugun laba. Champions burgerra ez da bakarrik dagona, plan bikaina izan da etortzea ona, jorratu behar dugu gai nahiko sakona, beraz bertso saioa da pixkat randoma, ea egiten dugun polita ta ona, ea egiten dugun polita ta ona. Hale, hasiko gara gaiekin. Josu eta Joanes. Elkarrekin joan zarete parrandan Bilbora, hor Josuk familiaren pisua baitauka lo egiteko. Oso arratsalde ona pasa duzue eta orain gaua heltzen da. Gustuko duzuen tabernara joaten zarete, hor kriston giroa dago beti. Joanes, zure helburua biok nahikoa mozkortzea da. Josuri giba duzula esango baitiozu. Orduak pasata, tabernako giroa bero dago. Josuk tragoa eskuan, irribarrez begiratzen dizu Joanes. Zuk tragoa utzi, arnasa sakon hartu eta... Arratsaldea polita izan da, biok egin dugun plana, giba dudala esan nahi dizut, ta motxila horrek zama. Edan ditut 4 gin tonik eta zerbeza ta patxarana. Sereno ezin baitizut esan behar dizudana.
mozkortu gara alde zarrean, hau itzortuta genuen. Egia errantzu ikusita, lehenago pentsatzen nuen. Alkolarekin errandidazu, guztia orain gertuen. Asko galdetzea izangote da, nolatan hartu zenuen. Barkatu baina galdera horri, zuzenik ezin erantzun. Baina bidean asko ikasi dut, irakurri eta entzun. Hainbat mitota mingain gaiztoek, hitz egiten dute lizun. Ta orain zuri eskatzen dizut, pixkat ikasi dezazu. Bion artean egingo dugu, ikasketarik haundina. Nola alkola probatu dugun, lotxagaben pozima. Gizarte hontan gai hau dugunez, aurre iritzi estigma. Nik ikusi dut jeitsi zaizula, daukazun autoestima. Gizarte hontan hainbat estigma, badaudelako arraio. Tani askoren begiradari erdian jarri natzaio. Erdi makurka ikusten nauzu, ala esan duzu jaio. Etzaio esaten autoestima, beldurra esaten zaio. Bilbo aldetik hartu ditugu, jadanik 3 ronkola. Ambienteko lokala dugu, hemen balkon dela lola. Geratu zaizun estigma horri, aurre egingo diogu hola. Alde batera utziz bederen, lehen geneukan deskontrola. Zeren bizitzan gauza guztiak, dauka bere momentua. Ta behin jakinda Josu izan naiz, zentzuduna ta tentua. Nola begira zauzkadan niri,
izanez hain atentua. Bada ez bada esaten dizut, hasi dut tratamentua. Bitxupitota esan didazu, hasia dut prozesua. Giba duzula ta ez iesa, afera da konplexua. Naiz gozatzeko izan behar den, parranda eta sexua. Koherentea izan behar da, bidaltzen dugun mezua. Orain Beñat eta Josu. Autobusean zoazten bi ezezagun zarete, elkarren aurrean eserita. Autobusean mutiko bat dago paper bat jendeari banatzen. Zuei ematerakoan, paper horretan zer jartzen duen irakurtzen duzue. Badakizu kempsek saio batean nola zaindu? Bat-batean, isiltasuna apurtzen du hitz batek. Eta biok, irribarre egiten duzue. Ez dakizuelako zehazki zer esan, baina badakizuelako gaia ez dela arrotza, ez da hutsala ere. Tabu baten aurrean zaudete. Autobusez noala, hau da gogaitzea. Mezu bat entzun eta orain lasaitzea. Horren da konplexua, ta baita hain xea. Nola uztartzen dira drogata zaintzea. Larai, larai, drogata zaintzea. Esku horri bat hartuta kolpez, sorpresa, hirian daramagu. Denok beti presa, elkargune bihurtu zaigu bilabesa. Kaixo Beñat deitzen naiz, ta zer da kemseksa. Larai, larai, ta zer da kemseksa. Bartzelonan omen da hango elitean. Hemen bakarrik dago petit komitea. Hau dugu sexua eta droga ekitea. Baina pasatu oida errez limitea. Larai, larai, errez limitea. Droga eta sexua pisu baten batu, ta hortara kuadrilla txiki bat elkartu. Bi aukera ditugu behar dut hausnartu, guztiz alboratu zein pixkat eraldatu. Larai, larai, pixkat eraldatu. Ongi egiten duzu ausartzeagatik, terminoari buruz galdetzeagatik. Oso konplexua da guztia badakit, dena antolatzen da mugikorretatik. Larai, larai, mugikorretatik. Mugikorretatik zen mezuon espero, etxe bakar batean
11 bezero, eta bat doblatu da dago erdiero. Zer gertatzen da? Aizu zer gertatzen da, bat doblauta edo, 112 guk deitu ezkero. Larai, larai, guk deitu ezkero. Pasada ulertzen da, doblada bezala. Ambulantzia deitu zazu berehala. Resaka izaten da gero mundiala. Biak fisikoa eta emozionala. Larai, larai, emozionala. Beharrezkoa zenez dena aipatzea, gizarteak baitauka aurre zein atzea, urrengo geltokian da nire etxea. Lehen urratsa izan da ontaz mintzatzea, larai, larai, ontaz mintzatzea. Ederki egin duzu galdetuz begiran, ikasi gabe hemen bizitzan ezin da. Iruñara iritsi da, arazoan ginda, guaiago gelditzen da, Europan eginda. Larai, larai, Europan eginda. Bale, Beñat eta Joanes. Bikote zarete. Denbora daramazue zuen sexu harremanak psikologoan lantzen. Batzuetan bilatzen duzuena ez doa bat. Beñat, entzun duzu bikoteak trukatzeko taberna bat ireki berri dutela, eta Joanesi proposatuko diozu. Joanes, zuk erlazio irekiari buruz entzun duzu, eta Beñati proposatuko diozu. Orain elkartu zarete hitz egiteko. Igual pentsatu gabe, bizitza hontan bitan, esperientzi berri hoien inbiritan. Teoriak ipini nahi ditut praktikan, beste pertsonarekin maindire azpitan, baina hobe bakoitza bere aldetikan. Baina hobe bakoitza bere aldetikan. Harremanak mantendu asmotan oreka, zerbait berriaren bila gabiltza eureka. Nik dena egin nahi dut beti bikoteka, Grinderrez kontaktatu Iñaki eta Kepa, irekitzeko bide bat da trukaketa. Irekitzeko bide bat da trukaketa. Berez ideia dugu aparta txukuna, beste bi hautatuta astea jarduna. Baina kezka batekin zulatu garuna, aurkituko aldugu maitea laguna.
bikote bat bi hori gustatzen zaiguna. Bikote bat bi hori gustatzen zaiguna. Elkarri behin baginen hainbeste gustatu, gure gustuak ala aldira uztartu. Iruñean ditugu hainbeste ostatu, barrura sartu eta zerbait begiratu, ta ez gustatzekotan taberna zaldatu. Ta ez gustatzekotan taberna zaldatu. Aspaldi ahaztuta, beldurta, armairu, bikote trukaketa probatu nahi aldu. Pentsa topatzen dugu, bikote bat zaindu, ta elkartzen garenean, zer egin aiai gu. Bioi pertsona bera gustatzen bazaigu. Bioi pertsona bera gustatzen bazaigu. Lehenik batari eman masaiean musu, besteari eskua ukitu amultzu. Bat hautatzeko harri horri har zein pultsu. Baina aizure duda eta zure izu, praktikan ipintzean ahaztuko zaizkizu. Praktikan ipintzean ahaztuko zaizkizu. Biok desio dugu, sexuta haragi, beste norbaiti edo batak besteari. Ni erdi zalantzatik kezkati naiz ari, bide eman aurretik zure praktikari. Galdetu nahi nioke psikologoari. Galdetu nahi nioke psikologoari. Orain Joanes, Josu eta Beñat. Lagunak zarete. Laban zaudete, garagardoa eskuan eta sola-esaldi animatuan. Beñat, muikorrari begira eta herribarre diozu. Ene, hemen giba jartzen du, baina hori zer da, DJ mota bat? Josu, irribarre egiten duzu, eta begia distiratxu. Ba, nik uste dut hori izango dela gazta mota bat, frantses horietakoa. Joanes, zuk birusari buruz gehiago dakizu. Baina zure lagunei pixka bat bazilatu nahi diezu, azkenan jakin dezaten kontzientzia berden gai bat dela. Nik uste nuen zela Frantziako gazta, zure inteligentziak haze arrakasta. Teknoa pintxatzen du edo reggaetoia. Ez dakit segun zein den urteko sasoia. noiz jorratu zenuen zuk hainbeste gaia. Horren ingurukoa da nere anaia.
Bertsolaria hain da intelektuala. Denetik jakin behar baitu berehala. Desberdinak aldira, gibata iesa. Bai desberdinak dira etzazula pentsa. Iesa idia zabal gazta bat ote da. Ez gaixotasuna da tazarra gainera. Gazteleraz da sida, nahiko txenteroa. Euskeraz iesa da ta berritzen doa. Eta gaur egun ere, hementxe aldago. Bai naiz ez den ikusten gerozta gehiago. Terapiara joan beharra ote da. Ez hortako prestatu behar da norbera. Azuk non jaso duzu ba informazioa. Sare elkarteak du kriston akzioa. Bertara jo dezake beharra duenak. Laguntza topatzen du ara joaten denak. Bertso saio bat dute joango algara. Ikasteko onena joatea bertara. Hemen mugikorretik ez hemen zuzenean. Gehiago ikasten baita horrela denean. Halako ez kontzientzia gehiago behar dugu. Kontzientziatzea da sareren helburu. Jada guztia dakit, mil esker Joanes. Nik jarraituko dut ba infoa emanez. Bale, orain jolas bat egingo dugu, bale? Bale, hasiko zarete, Joanes eta Beñat. Beñat, zuk ikusiko duzu erakusten dudana, bai zuri, bai publikoari, bale? Erakutsiko dut objektu bat. Zu emango zu buelta, eta gero puntxuka asmatu beharko duzu zer erakutsi dudan. Bai? Bai. Lehioan ikusiko duzu zera, orduan jarri armaren kontra. Beste lehioak ez du balio, Ezagutzen alduzu atera duena. Bai ezagutzen duta hori ez da problema. Ze materialekin ote da egina. Plastikozkoa dugu, nahi eta ezina. Ta koloretakoa izan aldaiteke. Bai justo hau genuen, arrosakin bete. Eta gorputzarekin baldauka lotura. Bai batzuk sartzen dute gorputzen barrura. Plastikoa barruan igual txupetea. Ez begiratu gehiago beheko partea. Gorputz atalen forma aldu plastikoak. Ez hobe bete ditugun zuloak. Plastikozkoa alda edota latexa. Nik uste plastikoa dela eta ez pentsa. Beraz kondoia ez da atera duena. Ez reglarako dugu segi ondorena. Ta
edateko ere igual balio du. Bai laban gaur dituzu hemen 1000 modu. Beraz kopa bat dugu baina menstruala. Azkenik lortu duzu zara mundiala. Lehenagokoa ikusiz, zaila edo erraza. Asmatuko duzuzuk baitzara kapaza. Erabiliote dut noizbaite bizitzan. Bai buru itxia ez zara zu sekula izan. Ireki beharrote dut hau erabiltzeko. Bueno, pixka bat giroan sartzeko. Gizonezkoentzat da esaten duzuna. Hau edo zeinentzako daukagu laguna. Sexu arloan edota osasunean. Sexuan gutxinez bai hor zegon unean. Zer da jostailutxo bat ongi pasatzeko? Arrazoi duzu eta jarraitu ederto. Baina eske badaude jostailu ugari. Hau pixkat lotzen zaio sadomasoari. Orduan jolasa da baina arriskutsua. Ez baina izan dezake masoka kutsua. Zer da nik jasotzeko edo emateko? Ez da pertsonaren bat geldi egoteko. Poliziak erabiltzen aldu, olako zerbait. Baina lumarik gabe neri okurritzen zait. Eskuetan jartzeko ote dugu tresna. Bai eskumuturretan hori da onena. Esku burdina alda baina lumazkoa. Atera duena zen dotore askoa. Barreak entzun ditu ta ez zait gustatu. Eta hori ez zarela deus ez gerturatu. Aurrekoen ondoan oso zaila alda. Bueno, zu lasai pixkat ulertuko gara. Plastikozkoa ote edo latexena. Da oraingoz egon den tresna haundiena. Ta gorputzeko zati baten forma dauka. Parketan ere daude, baina hau ez hauta. Parketan tobogana ta kolumpioak. Christian Greik zituen holko bizioak. Referentzia zarrak dituzu ta Josu. 50 sombras de Grey, behinatzer diozu.
Gaurkoan dena itzal eta ezer argi. Lehen agur bildu zara eta bainat adi. Gorputzeko zati bat zein parke batena. Ipurdia da hortxe jartzen dugun lehena. Orduan ipurditik sartzen dugun zerbait. Tilintalan dijoa hau okurritu zait. Kolumpioak tilintalan egiten du. Baina daukazun benda aurpegitik kendu. Orbean tilintalan. Asko galduna hauzu. Sexu kolumpioa zen ongi egin duzu. Guzti hau egin ondoren, agurra librean. Azkenik egon gara kolumpiatuta. Zu agian ni egon naiz oso galduta. Objektu oso zailak ekarri dituta. Orain egingo dugu gustura zurruta. Irten gara kosta eta behin ontan jarrita. Naiz eta etorri garen ongi ikasita. Kolumpioak zuen nahiko polemika. Azkenean irten da saio bat polita. Zerbait erakusteko balio altzuen. Bentzat ibili gara kantatzen gertuen. Ta publikoa egon da alik urrunen. Hortik kontuk atera ze gozatu duen. Champions Burgerra baino ez altzen hobea. Labak beti badauka zeo zer gordea. Hemen sobran baitzegon hango kolorea. Berriro egin dugu saio dotorea. Eta plazerra zer den norbaitek aldaki. Hori norberak behar baitu erabaki. Norberaren baitako hainbeste terapi. Hortaz norberak bere erandaramaki. Guk egin dugu zerbait jakinda bezala. Hemen mundu guztiak egiten du horrela. Jakin pixkat informe gehiago behar nuela. Nabaritu ote da ez genekiela. Kopa bat edango dut, baina ez menstruala. Garagardoa hartu ze haize monstruala. Batzutan izan behar da esperimentala. Markatu humorea dut espeziala. Ta kolumpioarekin 11 apuru. Baina asmatu duzu ta hori zen helburu. Ibilia duenik bada hemen seguru. Gure trukaketan noiz egin behar dugu. Urduri ipini naiz ni kontu horrekin. Saio hobeagorik ezin genuen egin. Gaiak ipini ditu guk ordea ekin. Orain buka dezagun azken agurrekin.
Mila esker Lagari, baita ere, eta etorri zareten guztioi. Estanda daukazue hor, bale? Prebentzio materiala erabat doainik, eta gure tote bag eta gidak salgai, bale? Gidak 20 eurotan, badituela 4 ardatz, lantzen dugu sexualitatea, bale? Desgenitalizazioa, gorputzaniztasuna, etika maitasuna erlazioetan, eta desira. Eta gero, bueno, tote bag, nork ez du nahi tote bag bat, ez? Bueno, mila esker, benetan, eta berriz ere plazer bat izan da. Ederki joan zaigu, zaila izan den arren, behintzat hurbildu gara gu pixkat elkarren, konplejurik angabeta urren ez urren, mila esker sareri deus etzegon erren, gure buruak pixkat irekitzearren, gure buruak pixkat irekitzearren. Ez jakintasunetik dator interesa, ala ikasten dira giba eta iesa. Tabu berri bat ez alzen gure kemseksa, gora sare eta bera Champions Burgersa. Barkatu zaidazue pareko herriko, irakasle bezala naiz eta jarriko. Hartu esku horriak 3-4 horriko, inori ez baitzaigu gaizki etorriko.